Hemen txegaude, mintzagelan, bai? Normalean hola eukiko dugu, edo hola, bueno, bai? Gelan gaude, eta guatzen azpitaldea sortzera. Gelan gaude, kasuntan, ikaslea eta irakaslea. Imaginatu, ikasle bakarra izan beharrean, 6 ikasle dituzula, eta orduan, honek zentzu gehiago hartuko du. Naiz eta mekanika berbera dan, 2 ikasle, 6 edo 10 eduki. Guazen azpitaldea sortzera. Orduan, azpitaldeak edo azpigelak. Sakatuko dugu ezarpenetan, sortu azpitaldeen gelak, bera. 2 sortuko ditugu, eta 5 minutuko epea emango diogu. Garrantzitsua da epea zehaztea, ze horrela, nik markatutako epe hori pasatzen denean 10 minutu ordu laurdena edo, automatikoki azpigela hori itxi ingo da, eta ikasleak buelta eraziko ditu gela nagusia. Horren, ikaslea eramango dut dagokion gelara, edo ikasleak dagozkien geletara eramango ditugu, eta benga, sortu. Bueno, orain ikaslari agertuko zaio mezu bat, esanez, orain hori da, sartu azpitaldearen gelan, sartu gelan, eta eskatuko dio berriz mikrofonoa eta kamera partekatzeko. Eta ikusten baduzu orain, hemen erabiltzaileen zerrenda agertuko zaigu nola irakaslea gela nagusian dagoen, eta zein azpigelatan dagoen ikasle bakoitza. Kasu honetan, bai, ikusten duzu gure ikaslea hortxea dago lehenengo azpigelan. Zergaitik geratu garan gu kanpo? Bueno, gu kanpo geratuta azpitaldez azpitalde ibili gaitezkelako. Horretarako, banatze taldetako gelak aukera zabalduko dut, horra gertuko zaizkit sortutako talde guztiak eta talde bakoitzean dauden erabiltzaileak. Eta benga, sartu gaitezen kuskusiatzea ea zertan ari diren. Orduan, beste leiho bat zabalduko digu, eskatuko dit mikroa eta kamera berriz martxan jartzeko, eta ikusten duzunez orain bi lehiotan edo bi fitxetan edo bi horritan dauka zabalduta big bulu baton, bai? Hemen lehenengo azpitaldea, eta hemen ni nolabait kudeatzailea nahizenez horri nagusia. Gela nagusi hontan, hobesateko, hemen ikusiko dugu nola, orain esaten du irakaslea eta ikaslea, biak gaude lehenengo gela hostan. Bueno, bale, oso ondo izarete, zelantzari baduzue, venga, banoa beste kuskusiatzera, bigarren azpigelakoek zer egin duten. Atako naiz hemendik, irten bileratik, buelta eraziko dit horri nagusira edo gela nagusira ikusten duzue, eta hemen erreparatu behar diot ikono honi. Ze askotan audioa deskonfiguratu itezai bide hortan edo galdu iten dut edo, bai? Orduan, ikono hau hola balin badaukat, ez dut ezer entzungo, eta ez didate entzungo. Orduan, sakatu egin behar dut, piztu audioa, eta eta orain ja agertuko zaizkit bi ikono hauek, eta orduan orain hitz egin dezaket. Esan dakoa, erreparatu honi, urdin egon behar du entzun izateko. Bale, venga, noan bigarren gela. Orduan, sartuko naiz gelan. Eta hemen berriz kamera eta mikroa. Eta hemen bigarren, noski, orain ez dago inor, balego, nerekin egongo litzake. Antxengo nitzaken ikuskusia zen zertan ari diren. Aterako naiz. Eta orain berriro bueltatu naiz, gela nagusira, esan dakoa, ikusten duzu nola ikonoa, orduan, mikrofonoa piztuko dut. Eta berriro ikusiko ditut banatze taldetako gelak, ez badokat ikusgai hemendik zabaltzen dut. Eta hemen esaten di zenbat denbora geratzen zaien taldei,
Eta ez du zertan itxaron behar. Nahi badut, hau sakatuta, une horretan bertan, itzularaziko, azpitalde guztia desegin, eta itzuliaraziko ditut ikasle guztiak gela nagusira, bai? Bai? Orduan, orain ja ez dago azpitalderik, ez dago zenbakirik, dena gaude gela berean. Leio bakarra zabalduta dago, ados, ez daka beste misteriorik. Egia da, audioa eta bideoa konektatu beharra, gelatik gelara mugitzen zaren bakoitzean, badala trastorno txiki bat, baina ez da inbesterako ere.